Euskarazko filmen artean mugarri izan da hainbat arrazoiengatik. Euskarazko filmik garestiena izan da, 4,3 milioi euroko aurrekontua izan du. Zinemetan euskaraz diseinatu diren pelikulen artean, historiako esainadirik onena eta ikusiena izan da. Filma 8. mendean girotua dago, Euskal Pirineoan. Euskal naturari eta mitologiari eskainitako maitasun gutun ederra da. Gaur klaketan, Irati. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Gaur Irati aurkezteko, umetatik marrazketarako, historiak sortzeko, nik uste historiarekiko zaletasun berezia duen gidoilari, zuzendari, storyboardgile, ez dakitzen bat gile jarriko izkizudan hor, Paul Urkijo, ongi etorri. Apa, ze moduz? Ondo. Ondo. Hain nintzen pentsatzen, koinzitu izan degula, hainbat lekutan, beti eren ikustez zinemarekin lotutako, Donostiako zinemaldian, edo beldurrezko astean. Azkeneko aldiz, okerrez banaiz, elkarrizketatu zintudan, orain dela 4 urte, Gasteizen, 2020an, pixkat testu inguruak okatzeko, pentsa, pandemia betean ginean, oraindik okerrez banaiz, egongo zinen, Irati eukiko zenun ja hor, buruan, 4 urte pasadia, asko aldatu zaizu bizitza 4 urte hauetan profesionalki eta pertsonalki? Gia esan ez gehiegi. Beti uste duzu filmak egin ala, geroz eta arrasago izango dela pelikula egitea, baina berdina izaten da. Osa, egia da, igual ateak jotzerak orduan ja jendeak ezagutzen zaituela, eta bar. Eta igual hor, pausu bat, gutxienez atea irekitzeko eta sartzeko, albide errazagoa da, ez? Errazagoa dela. Baina jarraitu izaten, ez? Eta Paul Urkijo, berdina pertsona bezala, berdina jarraitzen duzu? Bai, Zarrago. Zarrago. Talodiago. Egon naiz, egun hauetan, Irati berrikusteaz gain, azken boladan egin dizkituten elkarrizketa batzuk eta berrikusten, eta egia da elkarrizketa askotan parte hartu dezula, azken boladan. Eta eskatu nahi nizuke ez dakit aholkua edo gomendioa edo pixkat Iratin murgilda aurretik, ze sentsazioa daukat, eta hori bai da kazetario daukagun, ez dakit gabezia bat, edo askotan daukagula joera beti galdera berdinak egiteko. Eta ikusitut elkarrizketa asko, eta gehienetan galdera antzekoak dira. Orduan, gustatuko litzaeke elkarrizketa hau pixkat zure gustora bideratzea, eta gustatzen zaizkizun gauzak aipatzea, zinemaz ere hitz egingo dugu bukaeran. Baina Iratin sartu aurretik, bada beti egiten dituten galdera bat, eta nik ez dizut galdera hori egingo, baina galdetu nahi nizun, ea aspertzen zaituen galdera horrek, eta da, zergatik euskeraz? Galdera hori ez dakit, gainera kontuan izan da oso evidentea dela erantzuna, historia berak eskatzen duelako, askotan errepikatzen zu. Gustatuko litzaizuk hurrengo proiektuan, galdera hori ekuaziotik entzea, edo berdin zaizu? Igual bai, ez? Bila pixkat astuna ari da izaten. Gehien bat galdetzen dira kanpoan. Kanpoko hori galdatu nahi dizune, bengoa kanpoko gehien bat kanpoko galdetzen dizute. Jendea estelako ohitzen, noski. Haientzako euskaraz pelikula berri bat dagoenean, haientzako berezia da, ezberdina, esotikoa, orduan jarrituko dute galdetzen beti. Baina egia da etxean, behin eta berriro galdetzea, hori pixkat astuna dela. Sartuko Iratin orain, eta, gero hor ikusi eta ekarri dezula zerbait, nahiko berezia, gero galdetuko dizut, zer den badakit, ikusten dalako, hemen mai gainean ezpata badaukagu, gero komentatuko dugu. Baina Iratin murgilduko gea, eta, ikusiko ditugu bizpairu bideo, eta komentatu ingo ditugu, eta hoien inguruan pixka gustatuko litzaidake, galdera batuko egingo izkizuz, baina zuk nahi baituzu ekarpenak egin edo egin lasai, bale? Hasiko gea, Iratiren ez da lehenengo sekuentzia, baina lehenengo sekuentzietako bat, dala, batalla sekuentzia famatu luze hori, horra Mankai Gaztañaga ikusten dugu garrasika. Aipatu izan dezu askotan, kokaleku naturaletan grabatu dezula, argiztapena Gorka Gomezena benetako argiarekin, kobazuloetan suarekin eta bar. Nola egiten diozu aurre, olako grabaketa bati, hain, ez dakit Lord of the Rings edo Game of Thronesen kutsua duen sekuentzia bat, nola planifikatzen da, nola da olako errodaje bat, benetan hainbeste estra zeuden hor, zenbat dago postprodukziotik, pixkat, sekuentzia hau ikusita, ez dakit, ze aipatu dezakezu? Lehenik eta behin, nik ustut, zinemagile guztiok,
ni ez dut zinema ikasi berez, ni artearrak ikasi nituen, eta zinema ikasi dut egiten, laburmetreak egiten, da urteak pasala, eta filmak eta bar ikusten, ez? Orduan, hau da nik egin nahi dudana. Txikitatik, betidanik nik abenturasko pelikulak egin nahi izan ditut, epikoak eta bar, eta euskal mitologia eta euskal herriko historiari buruzko film, erdiaroko film bat egiterakotan, egin nahi duzu, nire kasuan zebait, epikoa, ez? Euskate referenteak, ez dakit Braveheart bezalako pelikulak, edo Excalibur, edo Conan, edo lako, edo Eraztunen jauna, ez? Niretzako referenti oso importanteak dira, eta hori da nik egin nahi dudana, ez? Baina Euskal Herriko mitologiatik joanez, ez da? Orduan, karo, hori ez dago referenterik, Euskal Herrian ez estatu mailan. Orduan, egiten duzuna da, salto bat, da autu bat, suizidio bat, aurrera, nola egingo dugu, ez dakit, baina egingo dugu, hau da nik egin nahi duana, ez? Eta orduan aurkitzen zara, hemen ez dagoela imazderik, ez dagoela precedenterik, orduan, filmak dauzkan, reto guzti horiek, egin ahala, inventatu egin behar dira, ez? Kasu honetan, nola egingo dugu bataila bat, ez geneukana, horrekonturik. Orduan egin behar duzuna, inventiba erabili. Niretzakoa pixkat, hasiera batean beti haukazu buruan, alako, ni storyboarra marrazten dut. Gero komentatuko dugu, liburua, plano guztiak marrazte ditut eta bar, baina gero, errealitatera ailegatzen zarenean, ikustuzu ezin duzula egin gustatuko litzazukena, hemen ez gara Hollywood, ez dugu hainbeste diru. Baina ez duzu lortzen aurrekontuagatik, baliabide faltagatik. Azkenan olako filmak dirua behar dute, diru pila. Aipatu dele, no? 4,3 milioi euro inguru, badirudi dirutza dela, baina, klaro, olako mailako ekoizpen batentzat, ez da... Horrelako pelikula indie bat, bai Europan, bai estatu batuetan eta, izatea 40 milioi, eta dira indie, baina oso indie. Zeingo zeruk ezuk 40 milioiekin, Gero, Eraztunen jauna, da 100 milioitik gora, ez, eta, karo, hauk ez dago diruek. Adibidez, John Forrek esaten zuen, el cine es el arte de la renuncia. Eta ados zaude, ez? Bai, guztiz. Jakin behar duzu, zer kentzen, ez? Eta lortu nahi duzuna, horra postu importante bat egin, eta baliabideak eta inventiba erabili. Adibidez, gu sekuentzia hau egiteko, bataia egun bakar batean grabatu genuen. Hori egun bakar batean grabatu dago. Jeitxiera, bai. sekuentzia pelikularen hasieratik bataia amaitzen den arte, hori izan zen astebete, baina, karo, dauzkagu, baskoiak basoan, Frankoen hilara, hori guztia egun batzuk izan zen, baina bataia dena, jeitxiera, impactora arte, hori egun bakar batean grabatu genuen, baina gero, bataia dela impactotik aurrera guztia, borrokak eta lokatzan dauen sekuentzia, plano sekuentzia faltzu hori egun bakar batean grabatu genuen, nik ezin nituen ordaindu edo ekoiztetxeak ezin zituen ordaindu hainbeste figurante egunez behinetan zehar, eta gainera kamera bakarrik geneuka. Oizen bat kamerekin grabatu dago? Sekuentzia hori bakar batekin. Bakarra? Karo. Kamera bat eukitzea bere ekipo guztiarekin dirua da. Gu hori zentimoan begiratu behar dugu. Bai, John Forren esaldia, ez? Hori da, ni justo orain banabil gauarekin, eta banabil kontatzen kuentagotaz, segunetan eukitzaket bi kamera, segunetan eukitzaket estedi bat edo garabi bat. Karo, ezin dute alokatu garabi bat, eta hor hilda euki, ez? Ez erabili, hori dirutza da, guretzako, nahiago dut, ez dakit, figurante gehiago euki, bere figuranteak orain egin behar dira, eta garestiak dira, orduan. Dena, euki behar da oso medida ziurrean, hori da. Orduan, kasu honetan, hola egin genuen, pentsatu nuen, nik ezin dut egin plano general handiak, ezin ditut euki, Ridley Scott adibidez, berak eukitzen, planteatzen ditu sekuentzia epiko ikaragarri batzuk, ez dakizen bat figurante, milaka figurante, ez dakizen bat kamera, dena, ez dakit, igual dauzka, hilabete bat, grabatzeko bataia eszena bat, eta ateratzitut nahi duen plano guztiak. Karo, gu hori ezin dugu egin. Beste realidade. Hori da, egiten dut, nik ezin dut plano generalakuki, hartzut kamera, jartzut lurrean, lokatzan, kontrapikadoan ikusteko violentzia guztiak
kameraren kontra, ez? Eta, nola joaten da, evoluzionatzen kamera aurrera eginez, eta ailegatzen gara puntu batera arte, plano sekuentzia faltzua da, elementuak pasatzen direnean kamera aurretik egiten dugu, moztu egiten dugu, baina espektadora ez da fijatzen hori da, eta horren egin genituen iruzpalau pase, figuranten koreografia aldatuz, figurante berdinekin, igual genuzkan 50 bat figurante, 50. Gero, oiek digitalki duplikatu egiten genituen efektuekin, gero plakak egiten dira, hartzen dira figuranteak, igual binaka borroka batzuk grabatzen dira kromaren kontra, eta gero atzekaldean integratu egiten dira. Digitala aipatu dezula, jakingo zenuk esaten gutxi gora bera ze portzentai dagon sekuentzia horretan adibidez, postprodukzioa eta rodajea? Zenba dago hor ikusten dena benetan grabatua eta zenba dago postprodukzioa sartuta hor? Berez, digitala ez dago ia ezer. Dena da erreala eta gero digitalki batua erabatean, ez? Postprodukzioan grabatzen dira egiazkoak diren elementu batzuk, eta gero elkartzen dira. Baina adibidez, erosten diren arrokak, horiek badira 3 dimentsiotan eginak, zerua, igual, lainoak eta bar, tximistak, baina gero agertzen diren soldaduak eta borroka eta hori guztia hori egiazkoa. Zezu bazea zuzendari bat, ez aldarrikatzen duena artisau lana eta benetazko kokalekuak. Iratiren oinarrietako bat, alderdi bisualaz gain, hor dago Gorka Gomezen lana, edo Nerea Torrijosen bestuario edo jantzitegi lana, beste alderdi importante bat pertsonaia dira. Hor dauzkagu Eneko eta Iratiren pertsonaiak, kontrajarriak, ez? Pixkat horren inguruan aritu nahiko nuke, nola landu dituzun pertsonaia hauek, Eneko gehiago da, kristaua, arrazionala, ez? Bestea gehiago da naturarekin eta alderdi basaterekin lotuta, eta pixkat kontzeptu hori nola eraman dezun pantalla, oso interesgarri eruditu zait. Orduan, ikusiko dugu jarraian bideo bat, dala justu Eneko eta Iratiren aurkezpena ja helduak direnean, ez? Eta nola, gustatuko litzateke esplikatzea, pixkat, nola lantzen den hau, ez? Hemen irudietan ikusten dugu adibidez, Eneko Sagardoien pertsonaia, Eneko zaldian dijoala, por cierto, Eneko benetan ikasi zuen, ez? Zaldian biltzen. Zein momentutan erabakitzen duzu olako sekuentzia grabatzea, oso Lord of the Rings da adibidez, ez? Ez zaio aurpegia ikusten, mugimendua dago, dena oso epikoa da, kea. Zergatik plantatzen duzu Enekoren pertsonaian aurkezpena modu honetan grabatzea adibidez? Kasu honetan, zuk esan duzu moduan, pertsonaia epiko, apolinio, maskulino bat erakusteko, ez? Espatadun pertsonaia hori. Kristaua, logikoa, razionala. Barkatu, birauen, justo da, Edurnera Azkarate, Iratiren pertsonaiaren aurkezpena guztiz kontrakoa, ez? Plano geldoa, bera makurtuta dago, natura zinguratua, ez? Oso adierazgarria da nola dagoen pelikula balako ideiez josia, ez? Bai, hori da, eta bestalde batetik, hori badaukagu Irati dena basatia, telurikoa, femeninoa, ez? Men ikusten dugu dena lurra, ikusten dugu basoa, bestean ikusten genuen zerua, ez? Hor da, niretzako pelikulako bi pertsonaia hauek justo hitz dute pelikulak daukan dualismo horri buruz, ez? Hori, esan duzu, kristautasuna, paganotasuna, gizakia, natura, ez? Eta azkenan horretaz doa filma, ez? Ekilibrio horri buruz. Eta nola, bi pertsonaia hauek, elkarlanean edo elkarlana egin behar dute, haien patua lortzeko edo amaierara llegatzeko, ez? Kokalekuak ez ditugu aipatu, baina kokalekuak ere zoragarria, hor Iratiko Oiana, Aralarko Mendilerroa, Loharreko Gaztelua, beti aldarrikatzen duzu, aipatzen duzu, ze garrantzitsua den zune, zinema ulertzekoari, zure zinemari buruz ulertzen dezuna behintzat, lehenengo artisautza lana, edo fisikotasuna, ez, gauza fisikoak benetako aukitzea, oain aipatuko dugu ezpataren kontu hau, eta gero kokalekuen garrantzia ere, ez? Zenbateko garrantzia da zuretzat, pelikula bati aurre egiterako orduan, horre guztiak. Ni eske nola egiazko lekutan bakarrik grabatu izan dudan, ez dute aukia aukerarik dekoratu handiak egiteko. Baina aukera aukiko bazenu, egingo zenuke? Igual enuken, bai, frogatze arren, baina nik uste leku natural errealak badaukatela informazio bat, egitutela pelikula ematen diotela beste gehigarri, beste plus bat. Hori da, bai,
ez dakit, basora zoazenean, nor basoan pertsonaiak daude, ja, zuaitzetan, ez? Adibidez, errementalin ere grabatu genuenean agorregin, proposatu zidaten, egiten dugu dekoratu eta zergatik, goroldioz dago beteta, eta ura, eta arrokak, eta historia bat dago ja, ez? Horrek ematen dion aberasgarritasuna pelikulari niretzako izugarria da, eta gero badago beste gauza bat ere, niretzako zu plano adaptatu behar duzunean egoera erreal batetara, inkomodoagoa denean, nik uste hor lortzen duzula filmari punto organikoago bat ematen. Inkomoda, errodajean bertan, adibidez kamarelariaren hori da, ezin duzulako sartu. Adibidez, ikustu duzu, adibide bat, adibidez, da Taxi Driver, adibidez, ikustu duzunan daukan fisizidade hori da, Scorsesek grabatu zuelako Nueva Yorkeko, Nueva Yorken, dago grabatuta etxe errealetan, dago grabatuta kaletan, taxietan, eta ez dago grabatuta dekoratu batean. Eta horrek ematen dio, filmak, berak enkajatu egiten du filma Nueva Yorken, ez al revés, ez? Eta niretzako da pixkat hori, lortzen duzun teluridade hori, fisizidade hori, lortzen da errealitate bat ja dagoenean. Niri, egia da justo nik egiten dudan zinema da, ipuinak sortzen ditut, eta hori da pixkat, ez dakit, granginolagoa, teatreroagoa, ez? Pixkat punto horretan, eta hori asko gustatzen ez, baina egia da, gustatzen zaidala nastea errealismo fisiko horrekin, naturarekin, zikintasunarekin, nire hori, ez dakit, nire testurak, denak testura ukitzea da. Igual, hitzez adiraztea zaila, baina egia da ikusle bezala hori ere antzematen da. Iaia nik uste iratiko basoaren lurrin hori ere usaindu bezala egiten da iaia. Gero aparte, iratin justo agertzen diren lekuak, dira justo pertsonaia mitologikoei loturik dauden lekuak, ez? Protagonistak dira basoa, kobazuloak, mendiak, eta hori dira, basa jauna, mari, errekak dira lamiak, ez? Ordan, pertsonaia mitologiko horiek errealak errealitatera eramateko lokalizazio horiek izan behar dira izugarri ederrak eta magikoak, ez? Eta hori da Euskal Herria benetan. Zorionez. Aiga fisikotasuna denbora guztian aipatzen, oraintxe aipatuko dugu, berriki orain dela hilabete batzuk argitaratu duzun liburu zoragarri hori, oso fana naiz, zenik olako gauzak eroste ditut, atzerrian ikusten ditudan pelikulenak eta bazein garaia olakoa Euskal Herrian eukitzeko, baina hemen ezpata bat ekarri dezu. Konta iguzu ezpata hau zer den, nondi datorren? Egitan, eskatu zenidaten filmeko zebaitek hartzea, eta enekin zer ekarri. Hau baina ordezkario behagorik ez dago. Hau, errodajean erabilia ezpata hau? Bai, hau da, aluminiozkoa da, ez du pesatzen, ordan, hau da erabiltzen dena normalean, kolpatzen ez denean, borrokak ez direnean, borroketarako normalan erabiltzen dira burdinezkoak direnak, gogorragoak direlako. Hau da, hau erabiltzen da, ez dagoenean borroka fisikorik, edo, golperik. Bai, ere, depende akzioa. Batzutan bai, igual akzioa oso zaila bada, igual, edo luzea bada, claro, burdinozkoak gehiago piso handiago dauka, orduan aluminiozkoak erabiltzen dira. Eta hau nire ez jakintasunetik barkatu, hau guztia, hemen dagoen irudia, zerbaitegatik ganda, edo zein ezpata da hau, zerbait esan nahi du honek? Bai, berez, hau, iratin erabili genituen espatak, kenduta, naiz gogoratzen nola etzen dira, baina, berez, garaio horietan ez dira espatak aurkitu. Ez ziren erabiltzen, aizkorak aurkitu dira, eta daude alako matxete batzuk bezala, alde batetik bakarrik daukatela filoa, eta ez dakit orain ez goratzen, naiz goratzen orain noretzen da, baina, beratu dezakezu interneten. Nik seguro zitu dala erantzungo. Da Zax, edo... Begiratuko dugu, bero. Eta hau da pixkat, espata bikinko baten... modeloa. Replika moduko bat. Egia da, filman historikoki hartu genituela hemendik eta handik gauza historikoak, eta haiekin jolastu genuen film epiko bat egiteko. Adibidez, Gazteluaren kasuan, hau liburuan azaltzen dut, garaio horretan ez egon gaztelurik, ez egon horrelako gotorlekurik Pirinioetan. Baina, hori pixkat justifikatzeko, igual, erromatarrak hor zerbait egin zuten, eta gero, baskoiak erreziklatu, eta horren hartu genuen loarre, ze hasieran egon ginen bilatzen gaztelu txikiago bat. Pixkat, sinesgarritasun historiko horri
pixkat men egiteko. Baina gero esaten diz, eske horlako gaztelu bat eukita egingo du txikia. Nahi dut egin pelikula epiko bat, eta hartuko ditut nire lizentziak eta bar. Eta hartu genuen loarre eta txikitu egin genuen digitalki. Eta jarri genizkion elementu erromatarrak, pixkat, ideia edo fantasia horrekin jolasteko, pixkatera batean. Ordan, espaten kasuan, berdin gertatzen. Ondo. Bueno, aipatzen dituzun detaile horiek guztiak bilduta daude liburu honetan, hemen eskuartean daukat Irati, filmaren artea, Paul Urquijoren film bat. Liburua ederra da, nik atea zanean erosi nuen, gero eskatuko iztu sinatzeko, mesedez. Sinatu zen idan, bere garaian hemen errementari daukat, eskuartean, Blu-ray formatuan. Blu-raya, hemen ere saio honetan, podcast honetan, formatu fisikoak aldarrikatzen ditugu, gero bukaeran opari bat daukazunetzat. Esplikatu iguzu, liburu hau zergatik, zertarako, ze berez, okerez baldin manaiz, alderdi fantastikoa edo genero fantastikoa saltzea zaila da, eta zu hasieratik omentzea jutekoa, liburu mordo batekin zure proiektua saltzea, ez? Orduan, konta iguzu, pixka liburu honi buruz, a ber. Berez, nik labur metraietatik proiektuak altzatzeko erabili dudan soportea izan da beti marraskia. Nik egiten dituen arte kontzeptualak, egin dudan guztia fantastikoa den, monstruen diseinuak egiten ditut, lokalizazioen diseinuak, eta bar. Eta errementarirekin, bai telebistetara, subentziotara, ekoizlei eta bar, aurkeztu eginien dosierra arte liburu bat izango balitz moduan. Horra gertzen ziren deabruak, eta bar. Eta horla ere, konbentzitu nituen bisualki nola izango ziren, eta hori posible zela. Askok esan ziaten, azkenan lortu nuen, baina ni gustoko dudan zinea dela generoskoa, non diseinu arlo hori sakona duen, eta bar. Lehen komentatu duguna adibidez Eraztunen Jauna, edo Guillermo del Torok ere ateratzen ditu asko, delako oso estetikoki oso landuta dagoen zinema hori, nik egin nahi dudana hori da ere, eta nik eta pelikula horiek merchandisingarekin batera ateratzen dituzte alako liburuak, zuk ere erosiko dituzunak seguro, ez dakit, dola gutxi adibidez ateratzen erosen Duneren bigarren partekoa, izugarria, diseinu, arte diseinu bat ikaragarria, eta ni horrekin pila bat gozatzut eta ikasten dut gainera, ez? Orduan, nila pelikulen proiektuak saltzerako orduan txiporrekin noa. Egiten dut liburu bat, egiten nituen, dosierrak maketatu egiten nituen azal gogorrarekin aurkesteko subentziotara. Zinemazundari, gidoilari eta komertzial pixka bat. Eta maketatzaile. Zuk maketatu dezu hori ere? Eta liburua osoa nik maketatu, bai. Ez dakit zer esan. Ni justu podcast hau gidatzen dut, eta justu. Hori da gertatzen eguna, filmak egin ahal izateko ikasi dugu ere dosierrak egiten, ez? Bai. Orduan, pelikulak saltzerako orduan, gero ere Iratirekin berdina egin nuen, eta eske baneukan material guztia. Hor badago material mordo bat, bai nirea, bai beste artista batzuena, bistuario diseinuak, arte diseinuak, efektu bereziak, eta bar. Eta hor dagoen material guztia, publikoarekin partekatzea ere polita da. Eta nola nik hainbeste maitu dudan material hau, bai nire pelikuletakoa, bai besteena ere, aterako dut, ez? Asko eskertzen dizut, ni behintzat personakitan ere inguruan ere, oso harrara hona izan du. Eta gero da, Iratik dauzkan sekretu guztien gida bat. Beti ikusten duzunan film bat, dago diseinu lan handia, eta norbaitek asaltzen ez badizu zer dagoen horatzean, ez dituzu sekretu horiek jakingo. Nik uste etzera konsiente benetan zen lan dagoen liburu hori ikusten dezun arte, ikaragarria. Hori da, kontu. Orduan, netzako polita da, filma ikusten mauzu, eta gero liburua irakurtzen mauzu, ez dauka testu askorik, egina irudia dira ere, gero, bigarren bisionatu bat eduki dezakezu, sakonago. Bai, ala egin nuenik. Azken zatira iristen nahi gea, eta gustatzen zait pixkat zinemari buruz hitz egitea gonbidatuarekin, gainen badakit zinema zalea zarela. Opari bat egiten diot, hemen momentu honetan gonbidatuari, badakit pelikula asko dauzkazula etxean. Orduan, orain arte pelikulak oparitu ditut, baina zaila da zuretzat zerbait oparitzaz, ziurrenik ukiko duzu. Uste dut Breaking Bad telesaila desiente gustatzen zaizula, ez? Orduan,
oparituko izut hemen daukadan panpin bat, zen ikustet panpinak ere gustatzen zaizkizula, ez da ezagutzen duzu pertsona hau. Ez dut ikusi spin-offa. Bueno, biziki gomendatzea dizut. Ni Breaking Baden zale amorratua naiz, eta esango dizut Better Call Saul igual hobea iruditzen zaida. Ikaragarria. Orduan, bueno, Saul Goodmanen panpinatxo oparitu diot. Hola, bueno, podcast honetan gogoratzeko, oparitxoa. Zaila zen zuri pelikula bat oparitzea. Bueno, ingoizkizut galdera batzuk, pixkat zure gusto zinematografikoak edo ezagutzeko, eta pixkat partekatzeko azken zati hau. Ikusi dezun azken pelikula, gogoratzen zea? Zein den? A ber, etxean, ia egunero ikusti dut pelikulak, baina zineman The Devil's Bath. Beldurrezkoa, ez? Bai, hau da pelikula Alemania, Austriaka bat, ustut 1600 urtean dagoela ambientatuta, eta herriska batean, da pixkat folk horror, baina ez da folk horror, da kristautasuna, nola dagoen horre, emakume baten bizitzan nola eramaten duen erokerira, ez? Baina gomendatzen duzu, ez? Asko. Zure film edo telesail kutxuna, favoritoa? A ber, asko dauzkat. A ber, lehen hasi gara komentatzen, eta adibidez, noke printzesa asko gustaren zait. Gero ere, eben ikusut La vida de Brian. Mira, ez denekien, eta nahi ez jarri, Hau baino, nahiago da, nik Los Caballeros de la Mesa Cuadrada. Hor espata gehiago azaltzen dira, espata gehiago eta koko batzuk. Izugarri gustaren zait. Oso ona, bai. Beldur gehien eragin dizun pelikula edo pertsonaia? Txikitan Tim Curry payasos, Pennywise. Nik uste dela, pertsona askoren txikitako trauma, payaso hori. Ni egon nintzen gau bat loin gabe. Gerora ikusi dezun pelikula berria, remake hori, eta gustatu zitzaizun, edo? Bai, baina bestit bat ere beldurrik ematen. Da, blockbuster bat oso polita, dagoin da increíble, baina, bueno, niretzako Pennywise horren diseinua dago estilizatu egi. Bestean beldur gehiago ematen zion. Gustura itzengo nuke beste saio baten zurekin beldurrezko generoi buruz, baina zoritxarrez ez digu demoraik emango. Gomendatu oso ezaguna ez den pelikula bat, edo telesail bat, oso ezaguna ez dena. A ber, hau kostatzen zait. Adibidez dago pelikula bat, aspaldikoa ja, 2014koa deitzen da, It's Hard to be a God. Da pelikula rusiar bat, zuri beltzean, dagola, oinarrituta zientzia fikziozko historia batean, baina bisualki da erdi aroa, zikina, dena angulo handiarekin, testura da izugarria, osea da nik ez dut ezagutzen barbaridade bat, da dia dena plano sekuentzia. Izjartu esan dut, ezta? Izjartu biagoz. Eta kontua da, zuzendaria ez dakizen bat urte egon zela filma egiten, eta gero hil egin zen. Wow, bai, Eta oso pelikula bakarra da? Poteretsua, bai. Apuntatua. Bai, ez da, zerge, esan ez goratzen. Bueno, apuntatu dugu. Zuzendari rusiar bat. Ni irutzen zait, hipnotikoa pelikula hori. Oso ondo, mila esker gomendiogatik. Eta amaitu horretik, amaitzeko ja, gauari buruz, zerbait esan dezakezu? Gaua aurrengo pelikula, ez da? Hortxe atarian. Justo hori narrapatzen hau zuen, etorri berri naiz bilera atetatik, gaude preproduzioan, aste gutxi gelditzen zaizkigu ja rodajerako. Eta, bueno, ezin dut gehiegi esan, esan dudana, Mazazpigarren mendeko film bat dela, Inkisizioaren garaian Euskal Herrian, eta Euskal mitologiako gaueko mundu horretan, sakonduko dugula filma, ez? Eta, bueno, hori, grabatuko dugula asko gauez, beste erronka bat, Bai, neguan. Eta hortxe gabiltza, baina bueno, oso itxura politari dartzen. Bueno, pendiente hongo gea, eta saio edo podcast honen bigarren denboraldia baldin badago, gustora konfidatuko zaitugu berriro. Eta zuei, bueno, eskerrik asko beste behin ikusi eta entzuteagatik, eta aurrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Time ekoizpena.